atxaldeon, zuek ekitaldian parte izan zeate, eta ze balorazio itezu, gustatu, emaitzakin, o... Bueno, egin agustua ikusia. Gugur behar dut ondo, ondo, etxugatxuk, eta gaina hor jendia, jendia lepo etorri, eta hori ikustua. Gu bakarik ez da, jendia ze posi honan, gure kanta kantatzen, txamultoko eta kanta, txarrengo kanta, ikastu, ikastu lan da, gaina humia ikasten nahi txuk jugu kanta hori, eta gero dana batea txuk batxuk, eta oso guztua. Eta denak emozionatu eta gure behin, gero, epako, sala gaitza. Eta importante izan da, sekreto mantentzea. Sekretua. Baina ez da gu parte hartu, gu bezken ekin sekretutuko zan, egun hortan. Eta gaur ikusi dut dena. Gero. Orduan da, lelua eta esloganakin ere guztua, gustatu zaizue. Sorpresa izan da, gaitu, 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 nimo, te, guantik, ente izan da. Guantik, galdetu inberdu da, norbaiti, a ver, absolutu pixkat, eh? Oide, herria, afai bat inberdu lelua. Gindik aus bat zegoen zuetik, herria txikota, ni askin guaztia eta du lehenu zektorazak. Guantik, urte bete zegao. Guantik, larsa, larsa, Gagaiuru! Gimila eta gau, usurbil. Usurbil! Bakitzue, torri zuilea! Bai! Ego txuta, otelebizu! Azkeneko galdera bezala, ze kilometroak gibeira, ze ikustezu, ze eskainiko jola festa honek, ikastolen festa honek herrila, goguak inikustezu jendia? Gaur ikusita, bakarrik, zenba jende parte hartu dun gaur, ikusita? Ne jutzeak eta iaz hori joko jendeak egin daizketan daula nabarmenduko nadek usurbilek dakan indarra eta dakan predisponsilua eta araneako gogua eta bak izue usurbilek artista gine asko dela eta hortan zeiatuko behala azkenope egun arte dena mate eta beti euskeraren alde gara